Nerea txapeldun zorionak. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, ontxe ez dut ezer sentitzen, baina, bueno, gogoz lagunekin egoteko eta pixkate aplakatzeko hau. Pozik zaude egindako lanarekin? Bai, pozik, batez be jakin dutelako eusten, ustot urte hauetan zozeik ezi bot dala, bueno, tranquil jun, pixkanaka jun, ez flagela zure buru larregi eta gaurko nire barne irakaska jandu izina zen, bertzorik bertzo, tranquil, eta bueno, luzein jate, baina lortu dut. Eta zer suposatzen du zuretzat txapela honek? Bada, ustot gutako den hori suposatuko zen berdina, da, bai, bilbide luze baten, eta ordu asko eskenitako gauza oso maitxe baten rekonozimentu bat, gu bertzotan 12 urtekin hasi ginen, 10-12 urtekin, eta jo, ez dakit, izen da Moises da Joseba etortzea da txapela jartzean, nitzako, bueno, pari bat ez duten ahaztuko nire bizitzan. Hori galdetu behar nizun, Bizkaiko elkartean lan handia egin duten Moisesen Beita eta Joseba Etxebarria dira gaur txapela jantzi dizutenak, ze harreman duzu beraiekin eta zer suposatzen du horrek? Bai, izan dira, txapelketetan gabizenetik edo eskolartekotik edo bestela bardina Bizkaiko plazetako publikoan, dugu izan bi harpei jator maitagarri eta beti konfiantza bilo bat emototut zuen horre personak eta kartzelako jun etorrizetan esatut zuen, venga, ez dakiz zer, eta nitzako etxe, bize di etxe, eta orduan benetan esaten jo, aurten irabaztik gainera da, beti da edarra, txapele maile danak izaten di, bueno, bibilbide zendo duen personak, baina aurten zen emozionalki nitzako oso politxe. Nerea, ia 4.000 pertsona egon dira hemen Miribilan, nolako giroa arnasten zen holtzatik? Ba oso giro ona, jentea egon da oso bero hasieratik, ustotan gen zela olako gauza baten faltan, ikusten zen bertso ona segidan txalotzen zala, bertso, bueno, normala be txalotzen zalako 4.000 persona. Eta, bai, zan benetan, askotan esaten da, gozatzera gatoz, ez dakiz zer, da askotan ez da lortzen, ez da hain erretzatan, nik, jo, hain posigna lortu dutelako, ze horroko zenfianien eban hain ondo pasau, eta, ai ama, da, pentsat, ezke amestute modun. Holtzakideen artean ere nolako giroa zegoen? Ba oso ona, usto beti egoten dala, urduritasunek elkartzen gaitxu, bai ibilbidik elkartzen gaitxu, leku askotan topo itxen dugu, orten barri bi egon di, da nik ustot, bueno, gusto niri urruti semartoko jatez, baina hasieran eta saiatu gazela pixkat ekipo eitzen, tranquiltzen. Bakotxak bizi dugu bere finala, bere barrutik eta oso gatsa da danok alkar babeste hori, baina bueno, ustot alkarren honekin poste ginela, alkarren faiukin penatu pixkat. Hauzi da txapelketa, baina bueno, ikusten giro oso ona gondala. Entzun duzunean zure izena Jon Euriarekin batera, bueno, Jonen lehenago esan dut eta ondoren zu, biak jungo zinetela buruz burukora zer sentitu duzu? Ba, ez dakit, azkenengo indar bola hori, ez justo, Joseba Etxeberriak Songokun agotza, niko izte ban lehen, esaten ban, Songokun indarra, etortzi, ez azkenengo, zeia berez nahiko akitxute heltzeza, bueno, ariketaren amaierera eta esati benga, beste 3 ariketa bakarrik eta pum, hori sentidot, gero kriston posa Jone gaitxik bebai, kriston posa mozte bisok gaitxik buruz buruko hau, ze, bueno, larra betzun elkarrekin kantagoen duen saio itzel bat eiban, eta ustot gaur be egin da bela, eta rekonozimentu bat bebai, ibilbide luze eta oso on, beti maila oso altuko bati, hori nitzako behizen da oso bereziz, umetatik eskolartekotan eta beti zarrauetan, baina, bueno, ikusten neban arpei bat, zama, bera, Mirena Muriza, ez bi bat persona daz referente eta basan bebai, bueno, beste ziklo txo baten argazki bat. Esperazten nuen buruz burukora pasatzea? Ba, ja maitxu dizenin ariketa anak, sentitzen nuen alditzela pasau. Ikusten eban bebai Xabat, Etxaun, da Jone nik oso argi nauken. Sentitzen nuen orduan, bueno, dano saiatu galkarri esaten, bale, ez deskonektau, ondino aurretik lana egon alda. Eta orduan, ba, bueno, eskerrak esaten deskonektau, ze bestela susto derra hartuko nuen. Zuk esan den dezun indarbola hori edo buruzburukoan mantendu da, nahiko buruzburuko saio, bueno, divertigarri eta ona joan da, ez da? Bai, eta bizkor pasau jaten nire bintzat izan, ai ama, bla, bla, bla. Bai, uste sortzeko txekixe oso politxe urte jakule edo, askotan buruzburukoak eukitzen dago jolasetik edo, eta niri hor jolaseko gaixek asko guzteta jatez edo, eta libre, eta uste Jonepe oso ondo indabela, eta asmatu dugula oso ondo nundi jun.
seiko motza bai, horiztuk, eta inargi, bueno, difusioa, ez dut seiko motza askotan kantau, egiz esan, orduan, piskat horrega itxipe esaten ui, neurri hau, eta gero bakarka barriro, eta entero barik. Hasierako aurrean ere doinu berri bat atera duzu, Harry Potterren banda sonora ez, jarri duzu? Bai, nazelako Harry Potterren oso fana, eta bai, pentsetan eman, bueno, finala junda aldatzen azken urtetan, da aurten berezik den jente gazte asko, eta igual bai sentidu momentu baten zilegitasun txiki bat, gure belaunaldi bat markau da ben, fenomeno magiko horri referentzia bat eitxeko. Eta doinu hori neuken aurreko urtin erdi, kontroletu nintzen, alda, inzazpizei, eta aurreko urteko txapelketarako neuken, baina, bueno, esan egin orduan egona urte honetan hobeto, sortzen edo, eta hori, frikada bat, baina ez duten nire izerian parte dan txispa bat utzi askotan bertutan pasatzen da, batez be gaztizaren eta zabizen ondino leku bat eitxen edo bilatzen zure ahotza, azte zarela kopixetan beste gauza batzuk, ez? Beste ikusi dozuna, normala da, eta azte kopixetzen da epika bat, edo izaera bat, edo arrazoitzeko modu batzuk, eta askotan denpora bat behar duzu pixka eta alduntzeko, eta esateko, ni zein na? Nina, hau, orduan, baina ulertzot niri heldu jatela momentu, hirugarren finalin eitxeko, hau. Nera nola ospatuko duzu zure lorpena, eta hemendik aurrera begira ere zer? Pospozik ibiliko na plazan, egoerak baimentzen badauzku plazak jarraitzea eta gustora ibiltzea hortan. Badauke gogu hortarako, egona, izen di urte pare bat tristetxo guztotan ontzako, eta ezin guztiz gustora egon, eta nahiot, propulsio hau aprobetxau alik eta onduen pasau, eta da ate oso handi bat, eta gero gure inguruko bertzeskolako gaztiei eta emon animo pilo bat, hor dago, indarra ikusti umik eta gaztik zaletzen, da oso edarra, orduan, txapelketak hori hortan laguntzen du. Bukaerako agurrean arrakalei eskaini diezu agurra, besteak beste, ze gauza pila zerrendatu dituzu, baina bukaeran esan duzu arrakaletatik loratzen direla gauzak, gauza derrenak, nola iritsi zara areaino? Ez dakit, igual zan pixka bat, dara guztelako bi urte sentitut errendizio moduko bat, edo ez da aukeraik elkartzeko eskubide asko gabiz eskapetan uzten ezinbestean, ezin elkartu horrek ez oskuleko lagatzen igual defendatzen bidan modu nahin bat eskubide. Orduan esaten eban, ni penauken oso argi zeri nahiz eta eskaini agurra hau, nahi neban, mezu bat izatea, egoteko esna, egoteko adi, hormarik zenduenak, pixkat metafora, bertso baten esan alduzun, metafora errez bat alda izen, baina, baturak edo alkarren igurtzi horrek aldatzen dauz gauzak, eta COVID pasaportearen kontuarekin hori da gauza oso fuerte bat, baina dauz beste hainbat agiri, beste pila personai bizitza mugatzen dotzienak, orduan hori ez da egun astu, guri igual oin Europarroi ontsa igerri dugu zer dan agiri batek zure bizitza baldintzatzea, baina pioa jente dabil egunero holan, ez da, gaixetan eta urten da, orduan, pixka bezan hori, arazo strukturalak hor dago esela, ez dugu lehaztu bier, eta COVID dela gauza oso fuerte bat, eta albizdegixek aldizela zabaldu, zabaltzen dizela, 20 minitxu hortaz, baina gero bezala beste mile injustizi, ez dugu zenak aztu bier, bertu baten ez duzu mundu konpontzen, baina esan, dei bat horri. Gure etxeko andre guztiak nahi nituzke oratu, egoerarik gogorrenetan ez direnak ondoratu. Bizikidei, bertxokidei, bihotzetik bost olatu, badago nundik jasoa eta badago zer geroratu. Muga, kartzela, arresi, ibai, galerak zer
zelan kontatu, merkantzientzat bideak libre, ta pertsonak zokoratu. Baina itzarrik eusten gaituzten, ideia oiei oratu, hormakigatu daitezkelako, ta arrakalak